Ricardo Arregi Kazetaritza Sariaren aurtengoa 38. edizioa daukagu. Gaurkoan ere, Eguzkialde etxean, Andoaingo Arregitarren etxean, Pedro Arregik eraikia, 1980, 60 eta 70ko hamarkadetan euskal kulturaren gau izarretakoa izan baiken nuen. Aurtengo edizioko oinarriei dagokienez, aurrekoetan bezalaxe, bi sari egongo dira. Alde batetik, Kazetaritza saria eta komunikazio saria bestetik. Proposamenak aurkezteko aukera irekita dago irailaren 20 bitarte. Ricardo Arregi sariak ezinbestekoak gure herrian eta gure hizkuntzan. Euskararen normalizazioan, euskararen jarraipenean, euskararen jauzian eta komunikazioa eta ikusentzunezkoa alorrean ere oso importanteak dira. Balioan jartzeko benetan Euskadin ditugun profesional horrek. Aurrenekoz eskerrak ematea, bai udalari eta bai jaurlaritzari, sari hauekin aurrean jarraitzen dutelako. Netzako, personalki, oso momentu hunkigarria da, benetan, Ricardo gogoratzen ditalako, eta nik azpina marratu nahi nuke gauzatxo bat. Ricardo ez dara bakarrik euskararekin lotu behar, baizik eta persona bezala, Ricardo askoratzek gehiago zan politikoa, zan pentsalaria, zan kultura gizona, osotasun batean hartu behar da Ricardo.